Gaur kontan, gure lagun iletsuekin bidaiatzeko gomendio batzukin nator. Hasteko garrantzitsua da, ura beti eukitzie txakurrek, ura eta jateko zerbait bai, segun bidaia emateko luziedan. Eta ura emateko oso praktikoak dite bola hauek. Adibidez, silikonazko bola hauek gordetzeko erreza dizenak eta garbitzeko ere oso errezak. Bestela jateko emateko ere bai badaukegu olako bolak eta erateko ere jartzia dakau hemen. Eta bestalde, dazkatzu, esnakak, latak eta hori dana, bidaian zehar emateko, gozia etortzezakoneako, o lo que sea. Era desberdinetan eman leikitxozu txakurra kotxean, alde batetik atzeko asientuen jarri leikezu, baino legal juteko betire eman behar du. Arnesa, ez koiarie, porque koiarie jartzen maixozu, frenazo mateneo, mina hartu leike lepun. Orduan, arnesa eta zinturoi homologatuak. Txakurraren pisuaren arabera desberdina dituzu, baina danak universala die zinturoian sartzeko. Garrantzitsua da, txakurra atzeko asientotik ez iristea kanbioetara. Bestela hor ja ez du ez legal. Edo bestela baia batzuk ere badazkagu, asientoetan katiatzeko. Maleteroan ematen mazu, beste gomendio bat izango litzake transportinean ematea. Zergatik, porque gutxiago mareatzen dira eta seguruago juten dira. Transportinean jarri leiketxuzte koltsonetak besteko. Pixkat epelago juteko eta txakurrak ginik ezartzeko. Eta orain, txakurra egoteko gomendioak emango dizkizuet. Alde batetik dazkatzue, bol freskagarriak, etxeienak. Gaineko partia hartzezu eta kongeladori sartzezu eta ordu ure freskuo mantentzeu ordu gehixotan. Eta oso praktiku da esan. Bestalde dazkatzu manta refreskagarriak bai. Da gel bat bezala da eta txakurraren hankan kontaktuan oztu itea. Eta oso iraunkorrak dira, ez dira errez puzkatzen. Bestalde freskatzeko bolan aparte dauzketzu jostailuak. Jostailu hauek berezia dira, bertan jartzeizu ozteku edizela, itxeie urez bete, eta orduan txakurrek hortzak aitxeixon bakoitzien ure botatze da. Eta beste opzio bat izango litzeke kongeladori sartzea ure bai. Orduan bertako ure hotzotza mantentzea eta denbora gehixon oztute da jostailu hau. Bestela, beste aukera bat izango litzeke zure txakurrei bainatzea gustatze bat zaio. Hortarako dazkatzu jostailuak flotatze denak uretan eta fosforituak bai, ez galtzeko, orduan bota ureta eta flota hoite beda eta orduan hor txakurre fresko mantenduko zu, baino hoxetan. Eta bainotik gertetzeunin, daukezu toaia hau, nik gomendatzei zut probatzea, porque da mikrofibraz bat bezala sukaldekue, baina ura asko txupatzeu, orduan. Hankatan daola ura asko txupatzeixo, gorputzien bai, eta gero itezu hau ure kendu eta berrize potin gorde. Eta nik itzein dizteten produktu hau edanak, dauzketzu kimu baten, eta etorri leikezu ikustea, galdetzea eta probatzea. Hemen dauzkeuta aukera hoxe danak.